Egunon berriz. Kaixo guztioi, kafe osteko saioari hasiera emango diogu. Laborategitik plazara izendatu da saio hau. Eta, asmoa, horre ikerketa laborategietan eta egiten den lana, laborategi itxietatik atera eta, plaza zabalera kartzekoa. Beraz, hortarako bi islari gonbidatu ditugu. Batetik horzutik ikusten duzuen Asier Korral. Ander Korral, eta bestetik hemen erondoan dago Naiara Perez. Orduan Ander Korral orain NLP-ko ikertzailea da, baina oraira iritsi aurretik informatika fakultatean intzuen gradua, informatika ingenitzako gradua, eta baita ere master bat egin zuen bertan. Eta geroztik hor diardu hizkuntzaren prozesamenduaren eta hotsaren prozesamenduaren arloan, bete-betean, eta, hainbat gai jorratuz. Batetik itzultzaile automatikoekin, bestetik hizketaren tratamentuarekin, bai, eta azken boladan eredu handien lanketarekin. Eta hor, izan dute proiektu bat, berriki, Basque LLM, eta hortik sortu da, ezagun egin den, llamaren beste moldaketa bat, llama eus 8b, bai? Orduan, Anderren saioaren izenburua, orduzue, LLM-tatik aplikazioetara, eta nola denboraz justu xamar gabiltzan, besterik gabe, Ander, zure txanda. 30 minutu izango ditu, gutxi gora bera, eta 30 minutu horietan aurkezpena eta galderak sartuko ditugu. Beraz, alba dezu, denbora horretan errenditu, hobeto. Vale, entzuten da? Bai, ez? Vale. Mi esker. Mikelek oso egin du sarrera, oso ondo egin du nire aurkezpenaren sarrera, beraz, saiatuko naiz. Mendeku izan da, hemen Asier eta Mikel ari gara, Ander eta Xabier gara, berez. Ez, Mikel Artetxe. Ai, Xabier. Hori da nire burua tokitxarrean usteko borondatea. Orduan, esan bezala, sarrera azkar pasako dut eta jongo da zuzenean aplikazioetara, bale? Nire aurkezpenaren titulua da LLM-tatik aplikazioetara, nolabait kontatuko dizuet oraitik nola pasagaren modelo fundazional bat garatzetik, llama-eus, garatzetik aplikazio konkretuak garatzera, bai? Eta tituluan bigarren zatian, testua osatzetik agindua jarraitzera, bai, hor lehenengo zatia testua osatzetik hori da hizkuntza eredu fundazionalek egiten dutena, bai, testua inongo helbururik gabe sortu, eta bigarren zatia agindua jarraitzera hori da guk, eta Mikelek lehen ondo azaldu duen bezala, bigarren fase batean erabiltzaileen aginduak betetzera egokitzen ditugu sistema hauek, bale? Eta hortik aplikazioak sortzen dira. Hasteko motivazioa, motivazio labur bat, gure erronka da euskerarako asistente bat sortzea, hainbat ataza landuko dituna, izan daiteke asistente orokor bat, ChatGPT moduko bat, edo asistente espezializatu bat, ataza bakarra egiten duena, edo hainbat ataza egiten dituna, hor jarri dizkizuet, LLM-ek egin ditzazketen atazaetako batzuk. Eta testuarekin lotuta daudenak, eta oso interesgarriak izan daitezkenak, segun ze kontestutan. Gaur egun, gehienok dakizuen bezala hori posible da egitea, batez ere ingelesez emaitza oso onak lortzen dira, eta gaztelaniaz eta frantsesez ere, hainbatean, emaitza nahiko onargarriak dira. Eta, hor jarri ditut, sistema komertzial batzuk, eta open source modelo batzuk ere sartu ditut, geroz eta emaitza hobeagoak ematen ari dielako, eta oinarria dielako gero guk hortik abiatuta euskerara egokitzeko eta aplikazioak sortzeko. Baina, esan bezala, euskeraz puntu bateraino funtzionatzen dute, eta modelo hauen gaitasun linguistikoa euskeraz baxuagoa da hizkuntza handiekin konparatuta. Hemen adibide batzuk jarri ditut, azkar atera nitun, 3 ataza ezberdin die, bata itzulpena, hor ikusten da,
errore gramatikala sortzen du, hori da, euskera sortzen ondo ez dakielako, gero adibidez, beko adibidean, bai, zuzendu testu hau, nik etorri naiz, nahiko erraza da guretzat testu hori zuzentzea, baina bira ChatGPTk adibidez bueltatzen duena. Testua zuzena da, baina forma bea emateko, nik etorri naiz esateko, ni etorri naiz erabil dezakezu. Hor ikusten da, euskeraren ezagutza ez dela inaltua. Eta azkenik, jama iruri, email bat idazteko eskatu nion, eta hor azpimarratu ditudan zatitan ikusten da, oraindik falta zaiola, euskara naturalagoa sortzeko ahalmen hori. Orduan, zein izan da gure bide horri azken hilabetean hauetan? Hasteko LLM fundazional bat sortzea, euskararako, euskaraz hobeto ibiliko dena, azkenean hau izango da gure oinarriak gero aplikazioak sortzeko. Euskararen gaitasun linguistikoak hobetzea izango du helburu, eta hor grafikan ikusten da, urdinez ingelesezko gaitasunak die, eta berdez euskarazko gaitasunak. Ikusten da hor, alde nabaria dagola, eta orduan euskaraz aplikazioa garatzerako orduan, alde hori nabarituko da. Orduan helburua izango da, barra berde horiek igotzea, eta alden neurrian urdinekin parekatzea. Gero bestalde, hau ja komentatu da, LLM hauek garatzeko eta baliabide asko behar dire, eta orduan gure helburua zen eredu fundazional ez oso astun bat sortzea. Hau komilen artean, ze duela 5 urte hau oso astuna zen, baina gaur egun ez oso astuna, 10 bilioi parametro baina gutxiagoko modelo bat. Ideia bat egiteko, 8 bilioi parametroko modelo bat entrenatzeko minimo 120 giga memoria behar dira, GPU-tan. Baina 70-koa entrenatzeko adibidez, 1000 eta piko, eta 405-koa, hau da jamaren modelorik potentena edo, 6000 giga, baina gehiago modeloa bakarrik GPU-tan sartzeko, gero entrenatzeko gauza gehiago, memoria gehiago behar da. Imaginatu zenbat GPU eta zenbat baliabide behar diren horrelako modeloak entrenatzeko. Eta bigarren pauso batean, euskararako instrukzio eredu bat sortzea, nolabait aplikazioak hortik sortzeko. Bitan banatu dugu hau, alde batetik asistente orokor baten sorkuntza, hainbat atazak kudeatuko dituna, ChatGPT moduko bat, horren hastapena. Eta beste alde espezializatu bat, ataza bakarra landuko dena, kasu honetan itzulpen automatikoa. Esan bezala gure modeloak oinarritzen die azken jama bertsioan, jama 3.1 bertsioan. Euskararako modeloak sortzeko oinarri sendo bat da, ebaluatu zain ditugu beste modelo batzuk, eta honek eman ditu emaitzariko benak beraz abia puntu egokia da. Eta bestalde hainbat abantaila ditu. Hasteko egokitzeko aukera, kontrol gehiago sortu nahi den aplikazioetan, kostu aldetik ere guk kudeatu dezakegu eta modelo txikiagoak sortu, pribatutasun aldetik ere pribatutasuna normatu daiteke, eta esan dagoa zenbait kasutan ere zerbitzu konkretu batzuk bezeroen zerbitzarietan instalatu barra die, eta oraingo modelo komertzialekin hori ez da posible. Orduan hasiko naiz. Lehenengo partearekin, euskararako modelo fundazional baten garapenarekin, hau duela hilabete eta piko kaleratu genuen, jama eus-8 izenekoa. Orduan, hemen izan genuen lehenengo erronka da, LLM-ari euskararako gaitasun formala irakastea zen helburua, baina galdu gabe ingelesez ikasitako ezagutza guztia. Azken finean egin nahi duguna da euskeraz hobeto sortzea, baina badakigu euskeraz ez dela posiblea, euskeraz dauzkagun datuekin ez dela posiblea ingelesez daukan ezagutza maila berdinera iristea. Beraz, transfer learninga edo sustatu beharra da, nolabait ingelesez daukan gaitasuna berrerabiltzea. Orduan, hori da. Horretarako zer egin behar da, continual pretaining izeneko teknika bat aplikatzen da, honekin zer egiten da, hartzen da metak kaleratu zuen modeloa, eta euskararako datu gehiagorekin egokitu egiten da. Entrenamenduarekin jarraitzen da, euskararako gaitasun horiek txertatzeko. Ez da hasieratik entrenatzen eta beraz askoz azkarragoa da eta baliabide gutxiago behar die hau lortzeko. Aurreko datuetatik ikasitakoa, beste hizkuntzetatik ikasitakoa, batez ere ingelesetik ikasitakoa berrerabili daiteke, eta modeloaren gaitasunak eguneratzeko aukera bat da ere modeloaren ezagutza
datu berriekin eguneratzeko. Vale? Eta, bueno, lehen Mikelek aipatu den bezala, modelo hauek entrenatzen die hurrengo tokena sortzeko. Orduan, Vale. Modelo hau entrenatzeko ze datu erabili ditugu, alde batetik zelaia handi, korpusa, bai? Hau da, lizentzia libreko edukiak dituen eta kalitate handikoa den korpus bat, duela hilabete batzuk sortu genuena. 520 milioi hitz inguru ditu, eta bueno, eta gero bestalde, transferentzia edo, ingelesetik transferentzia sustatzeko, erabili dugu libre dagoen beste korpus bat, kasu honetan FineWeb, eta bueno, ingelesezko hainbat iturrietatik jasotako testuak ditu. Kasu honetan, 15 trilioi token, guk hortik azpimultzo bat hartu dugu. Modelo fundazional hauek ebaluatzeko, 4 benchmark berri sortu ditugu, estandarrak dien benchmark horietatik abiatuta, 250 adibideko lagin bat eskuz itzuli da, eta testu horien bidez, hor ikusi ditzazkezue adibide batzuk, zen motatako galderak diren, ez? Normalean ezagutza orokorreko galderak die, zientzia galderak, zentzuzko arrazonamendua, esaldi bukaeraen desambiguazioa, arrazonamenduarekin eta ezagutzarekin zerikusi duten testak dira. Eta, gero bestelako testet batzuk ere erabili ditugu, adibidez latxaren garapenean sortu ziren beste baliabide interesgarri batzuk, eta hortik libre dauden beste batzuk ere bai, euskerarako. Ebaluazioa nola egiten da? Harness erramintarekin egiten da, hau automatikoa da, eta beraz ez da oso garestia, azkarra da egiteko, eta aukera ematen du hainbat modelo ebaluatzeko eskuzko errebisiorik gabe. Eskuzko errebizioa oso garestia delako eta, baina, berez, esan barra da eskuzko ebaluazioa dela aproposena, baina ikerketa mailan edo horrelako metodologiak erabiltzen dira. Testmotako galderak dira, lehen ikusi duzuen bezala, eta modelo hauek testua helbururik gabe sortzen duten ez eta in-context learning izeneko teknika bat erabiltzen da, eta horrek esan nahi du aurretik sistemari adibide batzuk ematen zaizkiola, uneko adibidea ebatzi alizateko. Hor jarri dut notatxo bat, potentziala neurtzeko erabiltzen da, baina ez du zertan izan behar LLM-ak bueltatuko lukeen erantzuna. Eta hori komeni da presente edukitzea, azken finean mugatu egiten baita LLM-aren sorkuntza ematen zaizkion 4 erantzunetara. Baina izan daiteke LLM-ak beste gauza bat erantzun nahi izatea. Beretzat probableago izatea, hor ikusten den bezala, zigote hitza bueltatzea. Emaitzak. Emaitzak banatu ditugu bizatitan, alde batetik 10 bilioi parametro baino gutxiago duten eredua konparatuko ditugu. Hor konparatzen dugu gure Llama EU8B oinarrizko ereduarekin, Llama 3 batekin, eta baita ere, hilabete batzuk lehenago atera zen latxa sistemarekin. Eta hor ikusten da, Llama EU dela modeloriko berena, eta baselinea gainditu duela. Horrek esan nahi du, euskera ikasi duela, eta lehen zeukan ezagutza baino gehiago daukara, euskeraz. Gero bestalde, 10 bilioi parametro baino gehiagoko ereduen artean, hor ikusten da nola 8 bilioi parametrorekin gainditzen den 13 bilioi parametroko modelo bat, kopuru erdiarekin, eta 70 bilioi parametroko modeloekiko kompetitiboa da. Modelo hauek 10 aldiz parametro gehiago dituzte, baina alere nahiko kompetitiboa da, eta lehen esan bezala, baliabideak aurrezteko eta proposa da modelo txikiagoak erabiltzea. Eta ingelesez zer? Ingelesez hor ikusten da, guk sortu ditugun 4 test horiek ingelesezko bertsioan ere badauzkagu, eta beraz gure Llama EU ebaluatu da ere ingelesez, eta hor ikusten da, aldea ez dela oso handia. Llama originalak ia 2 puntu gainetik dabil, baina antzeko oso emaitza kompetitiboak emati ditu gureak ere bai. Baina hemen interesgarria dena da, euskeraz ere, oraindik asko okerrago dabilela galdera berdinak erantzuteko. Horrek esan nahi du, oraindik margina dagola, eta naiz eta modelo on bat sortu dugun euskerarako, oraindik margina dagola ezagutza hori, bizkuntzen arteko ezagutza hori gutxitzeko.
Bueno, eta behin fundazionala sortu dugula, hau izango da gure oinarria, hemendik aurrera aplikazio espezializatuak edo orokorrak sortzeko, bai? Orduan, hau ja izango da bide horriaren bigarren fasea, hau da, laborategitik plazara, modelo hauek plazaratzeko eman ditugun lehenengo pausoak, bale? Orduan, lehenengo atal honetan aipatuko dut Euskararako asistente orokor baten garapenan egin ditugun urratsak, eman ditugun urratsak, erronka, esan bezala Euskararako helburu orokorreko asistente bat sortzea, eta hainbat atazatan ondo ibiliko den sistemaz sortzea, hori da gure erronka. Horretarako, lehen aipatu den bezala, lehenengo entrenamenduaren ondoren, fine-tuning bat egin behar da, egokitzapen bat egin behar da, modeloarena erakusteko, sistemari erakusteko erabiltzaileen erantzunak nola erantzun behar dituen. Hor, adibidetxoa jarri dut, adibidez zein da Gipuzkoako hiriburua, eta fundazionala hasten da artikulu batekin. Hiriburu izatearen ideia filosofikoki aztertuta, hiri bat bere eraikin, kale, azpiegitura, baino gehiago da. Berez, ez du erantzun beharrekoa. Instrukzion fine-tuninga eta gero, egokitzapena eta gero, espero duguna da, zein da Gipuzkoako hiriburua galdetzen diogunean, Gipuzkoako hiriburua Donostia da, edo Donostia San Sebastian, baina horrelakoak erantzutea, eta hori bakarri, besterik ez. Orduan, horregatik titularekin lotuta, testua osatzetik agindua jarraitzera, LLM-ak agindua jarraitza izango da helburua. Hemen arazoa zein da, egokitzapen hauek egiteko datu asko behar diela, alden heinean kalitatezkoak, eta Euskararako ez dago horrelako instrukzio sortarik, eta eskuz sortzea, horrelako datuak eskuz sortzea oso garestia da. Eskatzen dulako kasuistika asko kontutan hartzea, eta batez ere sistema orokor bat sortzeko, asistente orokor bat sortzeko. Orduan soluzioa, momentuz egin duguna da, itzulpen automatikoa baliatu, elia itzultzailea baliatu, Euskararako instrukzio sorta handi bat eta anitza sortzeko, ingelesezko datu basetatik abiatuta. Horretarako bi dataset hauek erabili ditugu, alde batetik NoRobots eskuz sortutako ingelesezko dataset bat da, kalitate handikoa, 10.000 instrukzio ditu, eta bestetik Slimorka, hau da erdi automatikoki egindako sortutako ingelesezko dataset bat, eta hemen kasu honetan ikusten denez askoz adibide gehiago ditu, askoz errazagoa delako horrelako adibideak automatikoki sortzea. Baina, esan bezala, automatikoki sortuta dago eta horrek ere mugak izan ditzazke. Hemen jarri ditut adibide batzuk, baina mota ezberdinetako atazetan entrenatzen da, mezu elektroniko bat idazteko, brainstorminga egiteko, ezagutzari buruz galdetzeko, historiak idazteko, mota askotako instrukzioak erabiltzen die, egokitzapen hau egiteko. Ebaluazioa kasu honetan, ataz hauek ebaluatzeko ez dago metodologia automatiko eraginkorrik, badire metrika automatiko batzuk, baina beraien mugak dituzte, oso zaila delako erantzun bat ona den edo txarra den ebaluatzea. Orduan, gure metodologia izan da eskuzko ebaluazioa egitea, eta fidagarriena baita xetasun horiek harrapatzeko, eta erabakitzeko erantzun bat zuzena den, partzialki zuzena den, edo okerra den. Horretarako NoRobotseko test zatia erabili dugu, eta una instrukzioko ausazko lagin bat, euskerara eskuz itzuli da, kalitatea bermatzeko. Eta 10 instrukzio mota kontutan hartu die. Eta, ebaluatzerako orduan, lehen esan duen bezala, 3 kategorietan banatu die erantzunak, sailkatu die, zuzenak, partzialki zuzenak eta okerrak. Eta partzialki zuzenen eta partzialki zuzenen arteko aldea izango da, informazio dozehaztasun gabeziak ditula, naiz eta erantzuna ontzat eman daiteke. Eta, hementxe emaitza batzuk, 3 grafika daude, batean konparatu dugu sistema egokitzeko erabiltzen dugun datu multzoaren aukeraketa, eta hori ikusten da, NoRobots eta Slimorken arteko aldea, nola Slimorkarekin emaitza hobeagoak lortzen dien. Honek esan nahi du, naiz eta NoRobots originalean kalitatean handia eduki, gero itzulpen automatikoarekin gerta daiteke erroreak metatzea, eta txikiagoa denez, hobeto dataset handiago bat erabiltzea. Bestalde, baloratu da Euskara ikusi izana aurre entrenamenduan, hau da,
egokitzapen hau egiteko abiatzea edo jama originaletik edo gure jama eus modelotik, eta hori ikusten da nola hobekuntza nabaria den euskara lehenengo euskara erakusten bazaio eta gero egokitzapen hau egiten bazaio. Eta azkenik ebaluatu da gure bukaerako modeloa jamak eskuragarri utzi duen Instruct modeloarekin konparatuta, bale? Eta hori ikusten da nola euskeraz hobeto dabilen. Eta, bueno, egokitzapen honen bigarren atal bat da reinforcement learninga edo, bai? Erabiltzaileen feedbackarekin modeloa are gehiago hobetzen saiatzea, bale? Prozesu iteratiboa da normalean, eta geroz eta feedback gehiago eduki, modeloa geroz eta finagoa izatea da helburua. Hor jarri dizuet adibide bat, zein da Gipuzkoako hiriburua, Gipuzkoako hiriburua Donostia da, baina ez du hor bukatzen, eta Donostia da Gipuzkoako hiririk handiena, 1.187.000 biztanlerekin, bai? Berez, erantzuna ondo dago, baina hobeagoa izan ziteken guk bakarrik galdetu diegolako zein den Gipuzkoako hiriburua, eta orduan Donostia erantzun barko luke, eta kitxo. Orduan, bata positibo bezala baloratuko genuke eta bestea negatibo bezala. Sistemak horrelako bikoteak ikasten ditu eta egokitu egiten da erantzun finagoak emateko. Horretarako libre dagoen beste ingelesezko dataset bat erabili dugu, ultrafeedback izenekoa, horrelako adibide askorekin, eta automatikoki itzuli da ere bai. Eta hor ikusten da nola gure modeloa hobetzen den bigarren fasea burututa gero. Ez da asko hobetzen, hemen ataza zailagoa delako eta itzulpen automatikoan galdu daitekelako bien arteko diferentzia argi hori. Eta bukatzeko, beste adibide praktiko bat, kasu honetan instrukzio fine-tuning espezializatu bat, ataza baterako bakarrik, kasu honetan itzulpen automatikoa. Lehenengo probatxo bat egin dugu, ikusteko benetan horrelako modeloek abantaiak eskaintzen dituzten beste eredu tradizionalekiko. Orduan, helburua izango da jama eus 8b fine-tuneatzea euskararen sorkuntza behar duen ataza batera. Beraz, euskara helburu duten itzulpen norabideak bakarrik kontutan hartu die, kasu honetan gaztelaniatik, frantsesetik eta ingelesetik euskarara. Eta, bueno, hemen emaitzak LLM-ari euskara irakastea ezinbestekoa da, hori lehen ere ikusi dugu. Jama originala euskarara egokitzea ezinbestekoa da, eta hor konparaketa, ez? Barra berdea da gure eredu fine-tuneatua, eta konparatzen dugu fine-tuning edo egokitzapen berdina eginda, baina sistema originalari. Eta hor ikusten da, barra urdinaren eta berdearen arteko aldea esanguratsua dela. Eta inkluso modelo handiago batekin konparatuta, emaitza oso kompetitiboak eta emaitzariko berenak lortzen ditu. Naiz eta besteak 10 aldiz parametro gehiago izan, eta ingelesezko instrukzio pila batekin entrenatua izan den. Eta sistema komertzialekin edo publiko dauden sistemekin alderatuta zer, ez? Hori ikusten da, fine-tuning txiki bat eginda, modelo fundazional bati, zer nolako emaitza lortzen dien, euskararen sorkuntza behar duen ataza batean adibidez. Kasu honetan, gaztelaniatik, frantsesetik eta ingelesetik euskarara itzultzeko, nabarmen hobetzen da kalitatea beste sistemekin alderatuta, sistemari erakutsi baitiogu euskara nola sortu behar duen, ez? Eta euskara naturalagoa edo sortzen du, eta hori nabaritu egiten da gero emaitzetan, itzulpenen emaitzetan. Hemen adibide batzuk sartu ditut, baina ez dakik gero konpartituko den aurkezpen hau, eta bestela, hortxe geldituko dira. Eta ja bukatzeko, ondorio nagusiak, gure urratsa hauetan atera ditugunak, hasteko euskarako fundazionala sortzeko, kode irekiko fundazionalak egokitzea bide eraginkorra da euskararako ereduak sortzeko, berrerabiltzen dugulako ingelesezko ezagutza eta txertatzen diogulako euskararako behar ditun gaitasun linguistikoak. Modelo fundazional on bat sortu da euskararako, gaur egun modeloriko berena parametro kopuru horretarako, modelo arinen kategoriarako,
Gaitasun linguistikoak nabarmen hobetu dira, 12 puntu bataz beste. Euskarazko korpus, kalitatezko korpus bat erabilita entrenatu da, eta modeloa esan bezala arina da, beraz, gero modelo hauek produziora pasatzeko eta abantaiak ditu, eta baliabide kopuru behar duen baliabide kopurua murriztu egiten da. Eta ingelesaren aldean, esan barra da, diferentzia oraindik ere esanguratsua dela, ia 13 puntu bataz beste, eta hor ikusten da LLM fundazional hauek hobetzeko beharra. Eta gero bigarren fasean, instruktekin egindako lehen esperimentazio horretan, ikusi da asistente orokor bat sortzeko aukera bat aztertu da, kasu honetan itzulpen automatikoa erabiltzea. Hobekuntza esanguratsua lortu da baselinearekiko, 24 puntuko hobekuntza portzentuala, naiz eta, hori esan bezala, ingelesetik automatikoki itzulitako entrenamendu instrukzioak erabili dien, baina, baselinea hobetzen da. Edozein kasutan, gero egindako laborategiko probetan eta ikusi da, oraindik fintzeko margena dagola. Eta gero beste adibidea bat aipatu dut, asistente espezializatua edo, atazabakarrerako egokituta, kasu honetan itzulpen automatikoa, eta euskarara itzultzen emaitzarik onenak lortu dira. Honek indartu egiten du gure apustua, LLM fundazional bat on bat sortzeko apustu hori, gero eragina baitauka ondoren datozen aplikazioetan. Eta gero hor jarri dut ideia nagusi bat, bi fase hauei aplikatu daitekena, eta datuen falta dagoela euskeraz, hasteko fundazionalak entrenatzeko, eta batez ere instrukziotara egokitzeko. Eredu hauek erabilgarri bihurtzeko, instrukzio pila bat behar die, ingelesez instrukzio asko eta asko erabiltzen die, anitzak, eta ataza asko bere baitan hartzen dutenak, eta kasu honetan euskeraz hori sortzea garestia, astuna eta zaila izan daiteke. Orduan, desabantaila nabarmena da beste hizkuntzen aldean. Eta, niregatik, listo. Hortxe utzi dizkizuet, aipatu ditudan bi baliabide, Jamaeus fundazionala eta Zelai Handi korpusa. Eskerrik asko, Ander. Galderen txanda. Kaixo, Ander, eskerrik asko azalpenengatik. Nik badaukat zea bat, esaten duzue euskeraz falta dela edukia, ez? Eta, askotan, ni behintzat ChatGPT-rekin euskeraz aritzen naiz, eta suposatzen dut hor, ari naizela datuak ematen, eta horrek beraiena hobetzen du. Nola egin genezake gurea hobetzen joateko? Hombre, ikusita behar den datu kopurua, handia dela eta anitza izan barra dula, nik uste ezinbestekoa dela indarrak batzea kasu honetan, eta nolabait euskara komunitateak edo horrelako esfortzu bat egitea, horrelako instrukzio anitzak eta kalitatezkoak sortzeko. Azken finean hori ezinbesteko izango da. Gero ikerketa aldetik, laborategi mailan badire teknika batzuk, transfer learninga, ingeleseko ezagutza berrerabiltzea eta, baina azken finean kalitatezko zerbait behar baldin bada, datuak baldin baditu asko hobeto. Gure egunerokotasunean badaukagu informazio hori bialtzea nolabait? Badago bideren bat? ChatGPTek egiten duna da, beraien interfazea erabili. Horretarako nolabait sortu beharko genuke ChatGPT moduko bat euskerarako eta erabiltzaileei aukera eman feedback hori emateko, edo bestela korpusak zerotik sortu eta pilatzen jun. Ez dago, oain ez zait bulatzen besterik. Beste galeren bat, bai? Horrein aipatu duzune indarrak batze horretan, nik ero badukate hitzaldi txiki bat
komunikazio bat azaltzeko nola ibili naizen pixka bat azaltzeatzen software librean oinarritutako itzultzaile neuronal bat osatzeko bidean eta bar. Eta aurkitu dudan paretarik handiena, zuk esan duzun hori da, datuen datu sorta libreak bilatzea. Orduan, jo dudan bide guztetan, pareta berdinarekin topatu naiz. Nire deia edo izango litzateke, iruditzen zaitela indarrak batze horretan, komeni zaigula lizentzia libre dun datu sortak sortzea eta askatzea, bai euskara eta zientziaren izenean aurrerapen handiagoak egin alizateko. Batez ere ikusi dudalako baita ere zelai handi eta horrelako datu sortak erabili dituzuenean horre lizentzia libreko testu mordoa daude, tartean nik osatzen dudan elkarte batekoak, eta ikusten dudat horrek poza ematen dit alde batetik aurrerapenak ematen diralako eta iruditzen zaidalako bidea hori dela eta animatu nahi nituzke hainbat erakunde berdina egitera. Ez diga. Bai, esaten ari nintzen, azkeneko interbentzio izango dela eta labur mesedez denboraz oso justu gabiltza. Ados, oso labur. Egin duzuen esperimentazio honekin pixka bat atera zuen ondoriekin, nola uste duzu geldituko dela pixka bat itzultzaile neuronalekin konparatuz? Itzultzaile neuronalak pixka bertan bera geldituko dira, honek ordezkatuko ditu, edo eta biak batera egongo dira, batek errekurtso gutxiago erabiltzen dituelako, edo nola ikusten duzu pixka etorkizuna? Bueno, esan bezala lehen urratsak izan dira, edozein kasutan aldatuko dena da atzeko teknologia, bai? Atzetik ze modelo edo ze arkitektura erabiltzen den, baina itzulpen neuronala izaten jarraituko du. Kontua da ikusi beharko dela, horrelako eredu erraldoiak produkzioan jartzeko zer nolako karga suposatzen duten, kostuan, baliabidetan eta hor balantze bat egin beharko da, ikusteko abiaduran ere bai eragina dauka, modelo handiagoak izateagatik eta erantzun abiaduran nabaritzen da, orduan, hor momentuz lehen urratsak ematen gabiltza, baina, nik uste gelditzeko etorri dela eta eredu komertzialek eredu hauek erabiltzen dituzte, LLM-ak erabiltzen dituzte beraien itzulpen automatikoa garatzeko. Beraz orain, bigarren saio bat izango dugu, bigarren saio honetan Naiara Perez arituko zaigu. Naiara hizkuntzalaria da, baina, informatikan egin zuen doktore tesia, eta gaur egun hitz zentroan isa taldean dihardu, eta, bere arloa hizkuntzaren prozesamendua da, eta, arlo horren barruan, ari da Ilenia proiektuan, eta proiektu horren asmoa da estatu mailako hizkuntzen garapen teknologikoa egitea, besteak beste, horrelako hizkuntza ereduak sortzeko. Latxa sortzeko lantaldean aritu zen baita ere, ari da gaur egunean ere, eta beraz, bere hizketa saio hau izango da, zein da LLM-erik onena galderari buruz. Naiara? Bai, eskerrik asko, Xabier, eta eguerdion guztioi. Orain junda, galdera egin duen neska, eta ez dakin ordan ematen du ordaindu dio dela, galdera hori egiteko, eta ikusiko duzu zergatik. Eta samar dut bebai, nire aurkezpena pixkat gain jarriko dela Mikelek esan duenarekin, Anderrek eroen azaldu denarekin, baina nik ebaluazioari buruz gehiago hitz egingo dut, ikuspegi hori emango diot. Hori, zein da LLM-erik onena, galdera potoloa, pixkat igual zehaztuko dugu lehenago. LLM, Large Language Model, ingelesez, euskeraz nik aurrerantzean hizkuntza eredu handi hitza, adierazpena erabiliko dut, bale? Eta hemen gaudenok nahi duguna da jakin da, zein da hizkuntza eredurik onena euskaraz. Baina ez edozein hizkuntza eredu, baizik eta chat motakoak. Eta hemen
teknikakoen dinamika asko gustatu zait, galdera bat ingo dizuet. Mikelen eta Anderren aurkezpena baino lehen, gaur baino lehen, nork zeukan argi ChatGPT-ren atzean funtsean hizkuntza eredu bat dagoela eta zein muga dituen horiek. Osea, egiten duten gauza bakarra dela, hitz bat besteren atzetik igartzea. Altzatu ezako zeu eskua, mesedez, hori oso argi zen eukatenak? Bale, batzuk, beste batzuk ez. Bale. Orduan, zer da hau? Bueno, eta orain argi daukazue? Orain, altzatu eskua, mesedez, argi daukazuenak. Bueno, bale, hor lana da orain igual. Vale, orduan igual pizkat sartuko naiz, berriro, egia esan, berriro esango dut, baina igual beste hitz batzuekin. Orduan, zer da chat hizkuntza eredu bat, eta baina beste alde batetik, zer da ona izatea, eta nola neurtzen da hori, ez? Hori pizkatxo bat Anderrek komentatu digu, baina pizkat sakondu nahi dut. Orduan, gozen lehenengoz gauza bi horiek ulertzera, eta gero saietuko gara denon artean erantzuten gaur beste galdera potolo horri, bale? Orduan, oinarrizko hizkuntza eredua eta chat hizkuntza ereduen diferentzia hori Mikelek eta Anderrek egin dute. Nik oinarrizko hizkuntza eredu deitzen diot, Anderrek erabili du LLM fundazionala, bale, hor, ikusten da oraindik hau hain garatzen ari da, euskeraz ere oraindik ez dakagula terminologia oso zehaztuta. Baina, bueno, funtsean, oinarrizko hizkuntza ereduak, hori dira, hizkuntza ereduak, testu segida bat eman da hurrengo hitza igartzeko sortutako ereduak dira. Testu kopuru erraldoietatik jabetzen dutenak bai hizkuntza bera, bai munduaren ezagutza orokorra, eta horien adibide dira Latxa, Llama EU8B, GPT eta horiek guztiak. Zer gertatzen da, Anderrek esan digu, ez direla egokiak zuzenean erabiltzeko. Egiten duten gauza bakarra delako, Wikipedian, interneten ikusi duten hitz distribuzio hori imitatu, ordune galdera erantzun interfaze hori ez dute jabetu. Hori bigarren pausu batean egin behar da, eta hor lortzen ditugu orduan chat hizkuntza eredu handiak, ez? Eta horien adibide dira, ChatGPT, Claude, Gemini, eta momentuz euskaraz libre, momentuz ez dago bat ere, ez? Hor dira adibidez Luiar lanean, Gaude lanean, eta bar, bale. Bale, hori argituta, zer da ona izatea chat hizkuntza eredu bat? Bueno, gauza desberdin askori begiratu al zaio. Batetik, hizkuntza zuzena eta egokia den, sortzen duten testu hori, euskera ona den, bai? Eta egokia den, erabiltzaileak galdetu dionari begira, esan nahi dut, hizkuntzaletik gramatikala izan daiteke eta hiztegia zuzena izan daiteke, baina igual tonua ez da egokia, erregistroa ez da egokia, eta barez, orduan hori ere kontuan hartu behar da. Beste batetik, guk esaten dioguna ia ulertzen duen edo ez, bai, biak sortzen duen egokia den, eta baita guk eman dioguna ulertzen duen. Ia egonkorra den, hau da, galdera bera egiten badiogu ereduari, aber beti funtsean gauza bera erantzuten digun. Depende nola esaten diogun, nola galdetzen diogun gauza bat eta kontrakoa erantzuten badigu aldi batean eta bestean, horrek ez du askotarako balio, ez? Berriz, munduaren ezagutza orokorra duen, baina baita ezagutza espezializatua, domeinu desberdinetan aplikatu izateko, zenona, razonamendu gaitasuna, buruketak egitea, eta bar, adibidez, baita beste mota batzuetako aginduak jarraitzeko gaitasuna, hori Anderrek ere erakutsi dizkigu adibide batzuk, brainstorming egiteko gaitasuna, gutun bat idatzi, laburtu ezakitzer, berri idatzi hau beste tono batean, eta bar, ez? Eta gero, badaude, begiratu daitezken beste dimentsio batzuk oso garrantzitsuak direnak gizarteari begira, ikusten ari garelako, eta ja komentatu da askotan, zelako inpaktua auki dezaketen gauza hauek guztiek, ez? Orduan begiratu behar da, haien erantzunetan ez dagoen alborapenik, ia fidagarriak diren, seguruak diren, hau da, ez digutela lagunduko, kaltegarriak izan daitezken gauza batzuk egiten, eta bar, ez? Ona ereduan bat da, zein da, honetan guztietan onena dena, ez? Bale. Eta hori nola neurtzen da? Nik 3 bloke handitan edo banatuko ditut egun erabiltzen diren teknikan edatuenak edo, ez? Lehenengoa da test bidezko ebaluazio automatikoa, eta hori ere Anderrek komentatu digu, eman digu adibide bat.
funtsean da ereduari azterketa bat jartzea, testa azterketa bat jartzea adibidez, ez? Hor badaukagu sarrera bat, adibidez hemen eskuman ikusten duzuena, galdera, jatetxe batera sartu eta bazkaltzen ari denari, por zierto, hau egako atariko galdera real bada. 4 aukera ditugu, eta ez diogu eskatzen ereduari sortzeko erantzuna, baizik eta egiten duguna da, aukera posible bakoitzak kateatu sarrerari, eta 4 testu horien behiratu haber hizkuntza ereduak zenbateko probabilitatea esleitzen dion 4 testu posible bakoitzari, eta probabilitate handiena ematen badio erantzun zuzena daukan testuari, orduan esaten dugu hizkuntza ereduak ondo erantzun duela. Bai? Simplea da, nahiko ulergarria da, honek ematen duen emaitza oso esplikatu daiteke nahiko erraz, ulergarria da, eta gainera erreproduzigarria da, eta oso eraginkorra da. Hori Anderrek ere esan digu, bai, lehen, automatikoa denez, badaukagu galdera, badaukagu erantzun zuzena, automatikoki nahi bestetan edo behar bestetan exekutatu daiteke horrelako ebaluazio bat. Baina baditu desabantailak, eta batez ere, txat ereduei begira. Horrelako ebaluazioak, oso edatuak dira, eta nahiko txat edo ematen dira oinarrizko hizkuntza ereduak ebaluatzean, baina nola ez ari garen ereduari eskatzen sortzeko erantzun bat, eta hori da realitatean guk ereduari emango diogun erabilera, nahiko mugatua da zentzu horretan, ez? Gaitasun konplexuak ebaluatzeko oso zaila da test bidez egitea, zereginak gehiegi simplifikatu behar dira test moduan islatzeko, gainera testak sortzea ere ez da bat ere erreza, test onak, erronkariak eta anitzak sortzea ez da erreza, eta gero badago kutsadura deitzen diogunaren arriskua. Eta hori da, ereduaren entrenamendu datuetan testua sartuta badago, testa bera sartuta badago, hor test hori memorizatzeko edo arriskua dago, eta hor gero lortuko ditugun emaitzak ez dira igual hain esanguratsuak, ez? Orduan, eta hemen parentesi bat egingo dut eta aprobetxatuko dut, igual ez nuen egingo, baina uste dut denbora daukadala. Oso adibide garbia da, test bidezko ebaluazio automatikoaren oso adibide garbia da egunean behinena. Uste dut hemen kodek sintaxeko batzuk badaudela, ez dut ezagutzen, baina. Jolasten mauzue, bai, kaixo. Egunean behinen jolasten mauzue ikusiko zenuten pasaden denboraldian latxak parte hartu zuela egunean behinen. Eta azkenean planteamendua berbera da, orain azaldu duena. Egunean behinek galdera bakoitzeko 3 aukera ematen ditu eta bat bakarra zuzena da, hau da, ausasko asmatze eta eguneko 33koa izango litzatzeke, eta latxak denboraldi osoan zehar 700 galdera erantzun zituen, eta horrela egin genuen, bai? Erantzun bakoitzari aukera posibleak kateatu eta ikusi latxak zein ematen zion probabilitate handiena, punto. Asmatu zituen 172. Eta igual, hizkuntza ereduak ezagutzen ez zituen batentzat, adibidez nire aitarentzat eta nebarentzat, egunean behin hasi zenean zeuden super arduratuta, en plan, eske irabaziko du, dena egingo du ondo, eta zertarako orduan jolastu egunean behinen, ez? Ez, 172, nahiko modesto edo esan ganuke, ez? Baina, klaro, kontuan izan behar da, latxa edozein, ez bakarrik latxa, edozein hizkuntza ereduk egunean behinen badaukala goi borne bat egunean behinen dauden galdera motengatik. Bai, adibidez, pertsona baten adina asmatzea hizkuntza eredu batek hausaz egingo du. Ze adina urtez aldatuko da eta hizkuntza ereduak gauza bat esango dizu eta adina izan alda edo ez. Bai, behin bakarrik asmatuko du urtean horretan, eta jazta. Gero, hitzen silabak kontatzea edo hitzak asmatzea utzunak betez, edo hitzak asmatu izkiak ordenatuz, eta labar. Horrelakoak diseinuz hizkuntza eredu batek ez du egingo. Bai, orduan, perspektiba horretatik 172 hori hobetu daiteke, noski, eta igual eluiarek egindako jama berri horretan, igual hobetu egingo luke, azkenean oinarria hobea da, baina ikuspegi honetatik gu oso pozik gaude maitza horrekin. Hori besterik ez. Eta hori da test bidezko ebaluaketa baten adibide bat.
Baina hori dinodana, oso mugatua eta batez ere txataren ikuspegitik, bale? Ebaluatzeko beste modu bat da, eredu bat erabiltzea, zure eredua bera ebaluatzeko. Bai, horrekin lortzen duguna da, benetan ebaluatu esatea gure ereduak sortzen duen testu. Igual, ez da giren ezen luzatzen. Vale. Zer gertatzen da horrekin? Osa, zuki imaginatu, adibidez, badaukagu sarrera bat, bi eredu desberdinen erantzunak, eta hirugarren eredu batek esango digu zein den honena. Vale. Hori ere oso eraginkorra da, ez automatikoki egiten da, baina desabantailak dira, hizkuntza eredu epaile hori sortu behar dela nolabait. Vale. Eta ingelesez betiko gertatzen da. Ba, ingeleserako igual badaude baliabideak, eta eredu hauek badaude, baina euskerarako, erronkan planteatzen zaigu, ez? Nola sortu epaile hori, eta batez ere, nola epaitu epailea. Ze automatikoki automatizatu nahi badugu, neurtu behar dugu nolabait, egiten dituen ebaluazio horiek gizakiokin lerrokatzen direla, nolabait, ez? Bale, eta hirugarren aukera da eskuz egitea, klaro. Gauza bera, automatizatu nahi dugun hori eskuz egitea. Zer gertatzen da? Lan handia dela. Lan handia da, ez da eraginkorra, ezin da eskuz egin behar den bakoitzean, eta ez da erreproduzigarria, gizaki eta euskarurako alborapenak, eta bar. Zer gertatzen da? Bueno, automatizatu nahi badugu, behintzat behin eskuz egin beharko dugula, hori ezin dugu ekidin. Orduan, hori dena esan da, gatoz berriro hasierako banderara, zein da txat hizkuntza eredurik onena euskaraz, eta proposatzen dizu, eta hain zuzen ere, hori gaur guztion artean erantzutea, zuen laguntzarekin. Bale? Prestatu dugu, Arena deitzen den web horri, aplikazio bat, Arena horretan, 6 eredu komertzial eta ireki jarri ditugu haien artean lehian, eskuman dauzkazue haien ezaugarriak, jarri ditugu Claude, Cogiren Commander, Gemini, Googleena, GPT OpenAI-arena, ChatGPT-ren atzean dagoen eredua momentu honetan, jarri dugu latxaz bertsio berri bat, ez da, aspaldian publikatuko nuen latxa oinarrizko eredua, baizik eta aginduak jarraitzeko kapasa den eredu bat, hori, segurazki ez da izango hurrengo hilabetetan edo kaleratuko dugun berdina, hau da, garapen bertsio bat edo, baina hor jarri nahi izan dugu, eta azkenezkoz jama 3 bat instruct bertsioa. Hori ikusten duzu gainera, tamaina desberdinak daudela, batzuk irekik dira beste batzuk ez, tamaina garrantzitsua da kasu honetan, txikiek badakigu, haien gaitasuna pixkat mugatuago dela handiekin konparatuta, eta eskatuko dizueguna, baina oraintxe bertan, atera portatilak edo tabletak edo mobila edo behar duzuena, eskatuko dizueguna hurrengoa da. Sartzeko interfazio horretan, orain egingo nik proba bat, zuek ikusteko nola egiten den, baina sartzeko galdera edo aginduren bat, jasoko duzue 2 eredu desberdinen erantzuna, eta nahi baduzue elkarrizketa jarraitu dezakezue, eta ja argi daukasuenean zeinen erantzuna nahiago duzuen, jartzea preferentzia hori, zuen obespen hori, bale? Eta holan, bai? Eta honek lagunduko digu hain zuzen ere datuak sortzen, gure ideia da datu horiek lizentzia librearekin argitaratzea, eta honek lagunduko digu denoi eredu berrien ikerkuntzan, eta bar, ez? Saietuko naiz orain? A ber, Edurroamekin dago hau konektatuta? Orain jarriko dizuet beste transpa, zuek ere konektatu izateko, baina nahi zuet erakutsi lehenengoz adibide bat. Ikusiko zuen oso simplea dela, Igual hemendik hobeto. Interneterako sarrera dauka portatilak? Ze hori gabe. Badator. Bale, hau txiko dut. Listo, badabil. Bai, kablea, egia da. Pizkate, konetuta dago, bale. Bale,
ohartxo bat, karo, hau kaleratuko dugu, beraz, mesedez ez hartu datu pertsonalik, bai, ez bakarrik guretzako, baizik eta honen atzean ikusi duzu GPT dagoela, Claude dagoela, eta bar, eta haien apiak ari gara erabiltzen, beraz, kontuz horrekin, eta gero kaleratu nahi ditugolako datu horiek, bai. Bale, ez dakit oso ondo ikusten da, bai. Bale, ideia hemen da, sarrera bat jarriko dut hemen, lehengo adibidea jarraituz, aber humorea daukan. Bidali, eta alde batean eta bestean bi eredu desberdinen erantzuna jasoko dugu. Ez duzu jakingo zein eredu diren, bale? Anonimoa da, bestela alborapenak sortu aldira anotazioak egitean. Informazioa teknologia berritzaile batek erabiltzaileari ematen dio. Ez dago inork jakinik zure pasahitza, baina ez aitez ezarritako denbora pasa arte pasahitza orduko bakoitzan berriro. Bueno, hori ez dakit txistea den. Informatikari bat bere lagunari ezen dio. Ez dakit zer gertatzen zaidan, baina azken aldian oso ordurenago. Egunero amets egiten dut 0 eta 1ekin. Lagunak erantzun dio, eskeskatu hori normala da, bizi zara. Vale? Bueno, zein nahiago duzuen, ez dakit zein, igual, eskumakoak txiste antza gehiago du, ez? Ez dakit, ez da ona, baina, bueno, behintzat txiste, ez dakit, forma edo eman dio. Nik jarriko dut nahiago dudala B, bale? Beste aukerak dira, bueno, A o B da, ez nahi du, eskerrekoa gehiago gustatu zaizuela, eskumakoa da B gehiago gustatu zaizuela, baina baude beste bi aukera bere. Biak ondo egotea maila berean, edo biak oso gaizki egotea maila berean. Benetan ez badakizue zein nahiago duzuen, bi aukera horiek ere badituzue. Orduan, nik emango diot, zesan dut, B o B da. Hemen agertzen zait hori ja gorde dela, eta dunek egiten dudana da, txat berria sortu, bale? Eta ja ustu egiten zait urrengoa egiteko. Orduan hori da jartzen dizuedan erronka. Ez dakit, urrengo, zenbat demora geratzen da, Xabier? Berez, 12 jarritan bukatu behar genuen saioa, gertatzen da 10 minutu berandu hasi. 10 minutu gehiago, ez da? Vale, 10 minuturen atzerapena ekin gabiltza. Ados, eskerrik asko, Xabier. Urrengo 10 minututan nahi baduzue probatu eta arazorik sortzen bazezu edo galderarik baduzuen oski, egin eta argitzen saietuko gara. Hau 24 orduz egongo da funtzionatzen, gaur hasita, orain hasita, eta bihar arratsaldean publikatuko ditugu emaitzak, bale? Ez duzu jakingo, hemen emaitzat erlaitz bat badago, momentu zuzitago, horrek esan du ez duzuela ezer bidali oraingoz, baina hemen hasiko da ranking bat, grafiko bat agertuko da rankingarekin, baina dinodan anonimoa izango da, bale? Orduan 24 ordu barru gutxi gara bera, publikatuko ditugu sareetan emaitzak, bale? Eta hori da guztian ere aldetik. Animatzen zaituztet, parte hartzen, eta horrela korpus publiko hori sortzen laguntzen. Bai? Eskerrik asko.